Haurreskolatik duela urte batzuk muga bat ikusi genuen haurren garapen integrala sustatzeko unean, eta bereziki izan zen gu mugimendu libretik aspaldi lan egiten genuela, mugimendu librean sinistuak geunden haurren garapena ahalbidetzeko modurik egokiena dela, eta urteak aurrera joan ahala, ikusten genuen muga bat jotzen genuela, ekipoan etzegoen psikomotrizistarik garai horretan, eta Naikari Mina hemen agoitzen bere proiektu pertsonala sustatzen ari zen, eta kolaborazioan hasi ginen berarekin. Hasiera batean psikomotrizitate hezigarria egiten hasi zen hemen eskolan haurreskolako talde guztiekin, eta jada urte batzuk daramatzagu psikomotrizitate terapeutikoari edo laguntza taldeei indar gehiago ematen. Egiten dugun elkarlana da pixkat preventiboa. 0-3 da aurraren nortasunaren eta garapenaren oinarri, eta egiten dugun lana da pixkat ni joaten naiz kurtsoarien hasierako hilabetetan han behaketak egitera, eta behaketa horiekin gero proposatzen dugu lan individualago bat hemen salan, eta txikiak etortzen dira talde txikian psikomotrizitate gelara lan egitera, jolastera, ze azkenean psikomotrizitatea oinarrian dauka akzioa, gorputza, jolas espontaneoa, mugimendua, eta hori da nik irakurtzen dakidana. Zaude tope jolasten, mugitzen denbora guztian, Raun. Finean egiten duguna da, haurreskolan ikusten ditugun gabezi, kezka eta ezin egonei beraren begiradaren bitartez erantzun bat eskaini, eta haurrak zein familiak garapen horretan lagundu eta akonpainatu. Dispositibo honek laguntzen ditu haurrak haien garapen naturalean, garapen hori harmonikoki ematera, eta laguntzen ditu egiteko eta jolasteko plazerretik pentsatzeko plazerrera pasatzea. Kolaborazio honek ekarri ditu hainbat ekarpen positibo, lehenik eta behin esango genuke ez dela bakarrik psikomotrizitateak ekarri duena, baizik eta sarean lan egiteak ekarri diguna haurreskolara, Sare horretan sartuko genuke hezitzaile ekipoa, orientatzailea eta momentu askotan ere atentzio goiztiarreko teknikoak Naikarirekin batera, Sarean lan egiteak ekarri duen oparotasuna oso handia izan da haurraren garapenan bereziki, Familiei ere laguntza izugarria ekartzen die proiektuan parte hartzea, eta askotan nahigabean aurra bertan egiten dituen jolas eta garapenean, eta aurrera pausoetan gertatzen ari dena da sare guztiko pertsonek bultzatua izaten dela, Eta horrek ondorio oso positiboak ekartzen ari ditu, egunerokotasunean haurreskolan eguneroko jardunean ikusten ditugunak, ala nola bereziki emozionalki garapen handia garatzen dutelako, baina baita ere eguneroko errutinen onarpenean eta abar,